Eta patxiporretak, nor gara, tarkoizko ipuiak, aztezken dizkizue. Aitatuz bilduma. Piritx maite minduta. Oinak lurrean ditu, baina burua ilargian. Maite mindu egin naiz. Kontatu dio Marimori asperen eginez. Norekin? Galdetu dio lagunak jakin minez. Tiritatxorekin. Asko pentsatzen dut berarekin. Eta zer pentsatzen duzu? Gustura emango niokela musu. Eta zer gehiago? Pozik nagoela berarekin banago. Zer egin nahi zenuke berarekin? Mendira joan, uretan jolastu, mozorrotu, lo egin, dena elkarrekin. Lehengoan eskua eman zidan, eta kilimak eragin zizkidan. Taupa eta taupa egiten zidan bihotzak, eta tente jarri zitzaizkidan txima arroxak. Berarekin medikutan jolastea gustatzen zait gehiena. Bai ondo sendatzen naguena. Eta esan aldiozu zerbait? Ezin dut, lotxarekin mingaina atrabatzen zait. Animo Piritx, bihotzetik egiazu hitz. Azkenean, bitxilorez egindako lepoko bat eman dio opari. Eta sentitzen duena esan dio maite duen neskari. Tiri, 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 tiritatxo, zurekin maite minduta nago. Esan dio harrapataka. Ni ere bai zurekin, Marimatraka. Tiritatxok musu eman dio. Eta Piritxi masailak gorritu zaizkio. Zilipurdika jolasean igaro dute eguna. Zein ederra den maitasuna.